Hasi nintzenean, ez zegoela emakume klonik, hori emakume pailasarik. Dana den hemen, Euskadin, klon maila nahiko prestigio geneukan. Batez ere, telebistan agertu zien, txirrimirri eta txiribiton, eta gero, zera, beste triori, tako lopirritz eta porrotz, bueno, izan dia unkigarriak, oso onak, oso begirada politxakin, eta oso maitagarriak. Orain adibidez, txirri, mirri, minri din alabanik ezagutzen dut, neska gaztia da, eta bere aita ordezkatzen dabil. Hola, eta hori ezinezkoa izango zan, pailasa batzuk lehenago izango ez baginan hor, ez da? Bidea ireki genuen. Ni hasi nintzenean ez nuen emakume pailasarik ezagutzen, baina batzean. Eta genealogia moduan aipatuko nuke batez ere Garbi Hutter, Suiza bat, Nola Rae, osea, bazian batzuk unas monstruos, eta oso onak. Eta guretzako izan zean, hola, bueno, ni hasi nintzen eta gero ezagutu nitun. Eta, ba, hori, Kristo no horrekin, nire ustez, erreferentea izan naiz, ba, urrengo generaziorako. Nire taldean, ba, hiru generazio ezberdinak izan dira, emakume eta gizonenak, eta orain daukagu adibidez Andurina Zurutuza, Maider Realarze, nik aizpa bat daukat oso ona, oso pailasa ona, Raquel Imaz, amabi urte, ni baino amabi urte gazteagoa, orain gurekin dabiltza Dorleta Kortazar, bueno, eta hainbat, osea, eta dia oso onak. Eta ez dute hainbeste zailtasunik izan. Beraientzako errezagoak izan dira. Eta politxa da, beraiek, bueltatu ditena, ni ez nintzen feminista, zu ezagutu baino leno. Baina hori, formakuntza egiteakoan eta hori, kontuatu nintzen, babai, egia zan, hori gertatzen zan, ez ni pentsatzen nuen hori, ezik eta berbera jaso nuela, eta jadana, askea ginean, eta baina gero jolasteakoan ikusten zian zailtasunak eta mugak eta behintzat kontzientzia hartzea politxa zan eta handikan aurrera bueno dia oso onak ni baino askoz ez hobeto, zain ni nahiko listilla naiz, ni naiz cara blanca edo hermafrodita deitzen dana, paiasa azkarra, bai? Nire helburua izango zen hori augusta, tontoagoa izatea. Bueno, ez dut itxaropenik galtzen, egunetik egunero, tontoagoa naiz, eta inozenteagoa. Eta netzak hori kriston konkista da. Kontrola usten deten araberan, inozenteagoa. Eta hobeto hartzen ditut dana. Ez agrabio bezala, sorpresakin. Ah, bai, hala egin dute, begira, ze kurioso, ze gauza raroa. Baina, juiziorik gabe. Eta, klaro, nire taldean badaude orain Augusta eta kontra Augustak, izugarriak. Eta hori, orain dela 15 urte adibidez, zirkoko eskoletan aberrazio bazan. Ezin zan Augusta eta neska izan alde berean. Osea, antzean mesok, bueno, hori tradizioaren kontra dijoa, baina nola izango da posible, Augusta bat, emakume bat, baina posible da, bai, oso.